Kaixo, oraingo honetan bosta tazan eskatzen digutena egingo dut, adimen artifizialarekiko eduki digital pertsonalizatua. Bueno, hemen aurreko atazarean sortu zen adimen artifiziala erabiltzeko eduki digitala gure ikasleen arabera pertsonalizatu egin behar dugu, bai? Egin behar dut. Orduan, kasu honetan pausoz pauso azaldu behar da lankide edo irakasle bati nola egin dugun azalduz, bai? Beraz, hau egin behar da, guztuen arabera, bi interes talde desberdin identifikatu behar dira, eta bi eduki digital berri sortu. Horretarako nik egin dudana da aurreko atazan egindako infografia, bai, hemen daukadan ataza hau, bia atazan egindako infografia hau, bai, infografia hau pertsonalizatu, bai. Azkenean, gure ikasle guztoak jakiteko galdetegi bat egin beharko dut, adimen artifizialarekin laguntzarekin, eta galdera hauek nire kasuan Microsoft Form galdetegi bat sortuz, bai? Galdetegi hau sortzeko, hemen ikusten duzuten galdetegi hau sortzeko, egin behar izan detena da adimen artifizialeko ChatGPTera joan, eta bertan aurrenengo bia atazan aipatu genuen berdina kontestualizatu egin behar da, ez? Adibidez, hemen adibidez esaten diot, lanbide heziketarako irakasle bat naizela, konkretuko goi mailako energia eraginkortasuneko eta eguzki energia termikoko teknikari izateko izeneko zikloan nabilela, eta lehenengo mailako ekipamendu eta instalazio termikoko moduluan irakasle naizela, bai? Eta hemen esaten dit oso ondo, bale? Nola lagundu dizut gaurkoan, esaten dit, eta esaten dio, modulo honetan, bai? Modulo honetan, lantze den hotz instalazioetako gaineko infografia sortu dut adimen artifizialakin, aurreko atazan egin duena, bai, hau da, bia atazan egin du nahi duena, laguntzaz, eta horrekiko nire ikasleen guztuak ezagutu nahi ditu dela, bai? Beraien ikasleen guztuak, bale? Infografia honetan, oinarrituta, espantzio balulen neurketari buruz, nire ikasleen guztuak jakin nahi ditu dela, bai? Eta galdetegi bat prestatzeko, bale? Orduan, testu ingurua jarri diot, hitz gakoak jarri izkio, bai, galdetegi bat egitea, eta bai, testua edukia maila zikloak eta lanak ipini dizkiot, eta zer egiteko, zer sortzeko, hori bai, ekintza esan diot, bai, azkenean galdetegi bat sortzeko esan diot, bai, ChatGPTeri, adimen artifizialari. Eta, beak galdetegi bat egin dit, baina galdetegi honetan infografiaren zein elementu izan den zure ustez argiena, espantzio balbulak, hau da, ere infografiak nola dagoen gustatu zaion edo ez galdetzen ari da hemen. Eta nik hori ez dut nahi. Nik nahi dudana da espantzio balbula mota ezberdinek neurketak egiteko prozeduren gainean nire ikasleek ze gustuak dituzten jakitea. Orduan, esaten diot, ez dut nahi infografia balatzea, nik egindako infografia, biatazan egindako infografia baloratzea, baizik eta beraien gustuak zein diran, bai? Hau da, espantzio balbula termostatikoa gustatzen zaizkien, gera egon eduten sakondu hor, edo elektronikoetan, edo kapilarretan, edo zer nahi duten, bai? Ordu hemen, esaten dit ulertu duela, nik nahi dudana, eta ordu proposatzen ditxikit beste galdera batzuk. Eta kasu honetan, zen espantzio balbula mota iruditzen zaizu interesgarrienak, hau bai da nik nahi dudana, bai? Baina, hemen, dena guztiz ez zai gustatzen, nola dagoen galdera batzuk ez zaizki gustatzen,
Orduan nerea egiten dut, bai? Lehenengo galdera pausuen azalpena kendu, bigarren galderan gain entropia kendu, zazpigarrengoa kendu, guztiz galdera, zortzigarrengoa ere bai kendu, bai, esaten dio zein kendu eta zein jarri eta zein aldatu. Eta honek ematen di beste galdetegi bat. Eta beste galdetegi honetan ere, ez gustatzen, erantzun guztiak ez eskit egokiak iruditzen, eta orduan esaten dio lehenengo galderan, erantzun bat kendu, eta bueno, egiten detena da, niri gustatzen zaiten aldaketak egiten arazti, bai? Adimen artifizialeri. Behin, gustatu zaidanean galdetegia nola geratzen ari den, egiten dudana da, hau bera kopiatu eta kopiatu eta gero egiten detena da Google Formseko dokumentuan, Microsoftena kasu honetan, hemen txertatu, bai? Pegatu, bai? Orduan nola ibiltzen da Google Forms? Bueno, oso erresa da, bai? Berri bat sortzeko ematen diozu hemen nuevo formulario, nuevo cuestionario, bai? Orduan, hemen ematen bali badiot, nuevo cuestionario, hemen azaltzen zait, zer nolako nahi dudan, bai? Opcional, texto, calificación, bueno, opcional, da hemen nik juten naiz, hemengo ChatGPTek ematen dizkidan galdera hauek kopiatzen, eta bertan, markatu hemen ez, bertan sortzen ari naizen honetan, markatu hemen, txertatzen, bai, pegatzen, bai, eta erantzunak berdin, erantzunak bai, hartzen dut, termostatikoak, elektronikoak, eta juten naiz pegatzen eta sortzen, bai, ez oso intuitiboa da, bai, hemen pegatzen, bai, eta horrela, juten naiz galdera gehiago eta erantzunak jartzen, bai. Behin hau egin dudanean, bai, hau da kasu honetan, espantzio balbulen galdetegia, honen erantzuna, honek zer dauka abantaila, software honek, hau, bueno, bialtzeko hemen jarri dezaket, ikasleari bialtzeko hemen klikatu behar da, bai, hemen ikusi dezuten, markatu, recopila respuestas, ontan eman behar da, eta hemen ni jarri ditzazket ikasle desberdinen txertatu ditzazket, bai, txertatzen eta bialdu, bai, auduleketikan edo tilsetikan, eta bialtzen diet egiteko galdetegi hori. Behin galdetegia egiten dutenean, hemen nahi azaltzen zaizkit beste recopilación respuestas beren respuestas, hemen azaltzen zait, zenbatek erantzun duten, ze puntuazio egin duten media, zenbat denboran egin duten galdetegia, eta hemen esteleko artxibo bat, dokumentu bat iriki dezaket, eta galdetegiaren erantzunak ikusi ditzazket estelean, bai? Ikusten duzuten bezala, galdetegia estelean, bueno, ez dituzten noa, eskatzen diterako pasaitza eta, baina, bueno, bestela emango liake, bai? Hori ja jakinda, galdetegia ina eta galdetegiaren valorazioa hartu eta gero, zer egingo dut, kasu honetan, nire galdetegian esaten diate ikasleek beraiek gehien gustatzen zaiena jakimina edo interes gehiago dutena dela espantzio balbula termostatikoaren azalpenak gehiago sakondu nahi dituztela eta espantzio balbula elektronikoak ere bai. Eta orduan, hori ikusita, galdetegi horren erantzuna ikusita, nire proposamena da, bi infografia egitea, baina bi infografia horiek izatea beraien gustukoak, bai? Eta beraien gustukoak zein dira, bi infografia egin ditut, bai?
espantsio balula termostatikoan azalpen bat, eta espantsio balula elektronikoen beste infografia azalpen bat, bai? Beste infografia bat. Eta nola egin ditut bi infografia hauek? Ba berdin. ChatGPT erabili dut, bai? Hemen azaltzen zaiten bezala, berago azaltzen zaiten bezala, ChatGPT-ri esan diot, espantsio balula termostatikoaren instalatzeko prozedura sortzea, eta gainera non eta nola instalatzen den bulboa, gasozgarriaren araberakoa izan behar duela, zein tobera erabiltzen den, eta zergaitik, eta nola doitu daiteken gehiago ireki edo alaizteko. Galdera hauek galdetzen dizkiot adimen artifizialari, eta berak erantzun bat ematen dit, eta oso egokiak direla iruditzen zaizkit, eta hauek jartzen dizkiot, hau txertatzen dut, kasu honetan Canvarekin, Canva programa erabiltzen dut, eta diseinatzen dut infografia bat. Leno aipatu dudan, bi atazan aipatu dudan bezala, hau egingo nuke, bai, plantilla bat hartuko nuke diseinutikan, diseinu hori gero aldatuko nuke, testoa aldatuko nuke, irudiak txertatuko nituzke, irudi hauek ere bai ChatGPT-en egindakoak dira, ChatGPT-en hemen ateratakoak dira, bai, eta, bueno, ChatGPT-ri eskatutakoak dira, bai. Bai, testuak eta bai irudiak. Eta, bueno, bai, espantsio balula termostatikoari buruz, eta bai, espantsio balula elektronikoei buruz. Eta irudiak bezala, baita ere, ikasleek galdetegian esaten diate bideoak ere nahi dituztela, eta orduan bideoak ere bai, linkak jartzen dizkiot bideotara juteko esplikazio bat emateko. Adibidez, hau, espantsio balula elektronikoentzako da, bai? Eta, bueno, euskeraz egia esan, ez daudez horrelako bideorik, baina gazteleraz badagoenez, hemen ChatGPT-ri, berdin, hemen jute bali magea, bideo estekak, bai, hemen bai, esaten diot bideoak aurkitzeko, eta bideoak azaltzen zaizki, bai, hasiera baten euskeraz ez badago, gazteleraz bilatzeko esaten diot, eta gazteleraz bideoak bilatzen dizkit, bai, bideo desberdinak bilatzen dizkit, adibidez hau da, balbula espantsio, vale? Eta hemen, bueno, bideo egokiak direnak ipini egiten dio. Eta, bueno, azkenean, erabili dudana, hori da, nire ikasleen gustuen arabera, bi oinarrituta infografia berri batzuk egitea, eta, bueno, adimen artifizialarekin sortutako eduki bat, nola pertsonalizatzen den, azaldu dudala iruditzen zait. Venga, agur.